Arrotasun bat esan dugun bezala, eta gero lan asko egon dela zure aurretik, ez? Gu azkenean nahiko gazteak gara, beste batzuk baino gehiago, baina azkenean lan asko egin dela eta guri heldu zaigula opari bat bezala, ez? Konpartza bat ja egina, ez da bardine bere urteetan edo urte horietan olako zehozer eraikitzen borrokatzea eta bar, guri eman da etorri zaigu eta horren jarraipena emoteko gogoz eta horren ez dakit zelan esaten da behar horregaz bebai, ez? Hau olako zehoze polita dan zehozer mantentzeko, urteetan mantentzeko. Batez hori, momentu oso berezi bat delako, guretzako. Hau ez da urtero gertatzen, noski, eta batez hori, lehen egindako lana eta guretzako opari bat bezala da, guretzako, auzorako, gurekin egon diren guztiontzako eskerrak emateko eta auzotik jaso duguna, bediro auzora bidaltzeko eta ez geunden hor, ez? Baina entzun da dekogu hainbat eta hainbat anekdota, zelan aldaturen gauzak, zelan egiten ziren gauzak, instituzioekin harremanak, pilo bat aldatu dira, bai udaletxearekin, bai beste instituzio batzuegaz. Eta nik uste dut aldatzen ala, olako jai eredu bat herritik datorrena aldatzea ala herriarekin, ez? Eta herritik datorren era berean, jaia ere horrekin aldatzen da, hortik datorrelako noski, eta aldatzen jarraituko du urteetan zehar. Gu horren Bilboko konpartzak eta Uribarrik egin behar duena, bide hori era txukun batean igaro eta hortan jarraitu. Eraberritzen eta alik eta txukunen lan egiten. Nahi duen pertsona guztiontzat, hemen dago kriston jaia prestatu dugu. Umentzako tailerrak egongo dira, goizez eta arratsaldez. Iñaki Perurena etorriko da harri bat jasotzera. Patatak egingo ditugu, noski, 250 kilo patata prestatuko ditugu guztiontzako. Doain da. Nahi duen guztiak etor daiteke gurekin jai hau ospatzera eta hori, romeria bat egongo da, prest gaude etorri nahi nuen guztiarekin ospatzeko gure urte horrena. Lan pilo, bai batzordeetan, bai koordinadoran, erabaki pilo hartzen. Gero goratu behar dugu, ez garela bakarrak, 40 urte egiten ditugunak, beste 7 konpartza daude 40 urte daramatzatenak hor lanean. Eta, hauekin bebai egingo dugu zehozer, ez dakit oraindik ezin dugu askorik esan horri buruz, baina egongo dira eta aste nagusian noski egongo dira bere berezitasunak edukiko ditu, urte borobila den heinean eta zehozer potentea seguro egingo dugula eta zelan ateratzen da. Oraindik ezin dugu askorik esan, baude hor bere kanalak ditu Bilboko konpartzak eta bere denborak, baina seguro. Karo, eta sorpresa mantentze horretan eman behar dugu. Ia, noiz egiten dugun agerpena prentzan eta ze gertatzen den. Desde luego polita izango dela, seguro, eta urte borobil bat ospatzeko gogoz.